Hola, ¿qué ongi etorri trafiko saileko garraio kudeaketarako zentrura. Gidarien arteko liskarrak saihestea eta errepideetako jokabide okerrak salatzea da gure helburu nagusia. Gaur, Balmasedako Jesi Dominga Juarezek egin digun salaketari buruz hitz egingo dugu. Jesi Domingak istripu txiki bat izan zuen pasaden astean eta horren ondorioz autoko airbagak martxan jarri zitzaizkion. Autoa tailerrera eraman zuen airepoltsak berriro instalatzeko eta orduantxe hasi zen Jesi Domingaren kalbarioa. Jesi Domingaren uste apalean, tailerez Herminion egin dioten konpoketa etzaio oso egoki iruditzen. Horregatik, airbag berrien argazkia bidali digu erabakia guk ardezagun. Bueno, ikusten duzu, poltsak dira airea dute barruan. Beraz, lehen begiratuan ez dugu bateria arazorik ikusten, Jesi Dominga. Hori bai, ondo begiratzen badugu, homologatu gabeko airbagak direla nabarmen ikusten da. Eta hori bai, arazo bat izan dezakezu. Ertzaintzak ikusiz gero, isuna jar diezazukela. Beraz, Jesi Dominga, zure susmoek bazuten, oinarria. Taileres Herminiokoak zipota ederra sartu dizu. Ai. Herminio. Egin duzuna ez dago bat ere ondo. Horregatik bizpa 3 gauza esan behar dizkizuko. Ni hasiko naiz. Herminio, arpajole arrautza ondja. Desgraziatu zikin naiz. Pitola ordena, ire bibarra bilakartu, pikadora mulinosekin txikitu eta kaleko katu sifilitiko emango zizkieu kroketa zaporeko whiskasekin naztuta. Aber espabilatzen aizete, tio! Naskar jaizi, Herminio, kopeta luzea normalak abendioro, klinte iziria sartzen jarraituzkeo, ire zakila hartu da paretan kontra jarrita Jesi Domingaren kotxearen paratxok esagin emango zio. Damba! Ire txilibitua kasatarra dela zen pate de kampainaren itxurakin utzi arte, mekauen adarretatik eskegite ibiltzen ziren ire arpasuak eta mekauen Ponzio Pilatosen txilborretik sartzen zitian gliserina supositorituak. Airbag bat egiteko ultramarinosen kombinaneko poltsak erabili beharrian, Herminio atxo ondo, Urrenguan ire potrozarrua erabili txinlotan eositako txintxetekin salpikaderoa intzatu eta kapensan dioro gaxopelela lerdo murioldia eta potrozarrua txikinak edatzen baek betezak pitotik puze egiten kamuen la hortika inutil lepobeltz garbantzuzki ja! Ta ja, hasta. Nik uste Herminiok mezua harrapatu duela. Herminiok egin dion airbag konponketaren argazkiarekin batera, Jesi Domingak bere argazki bat ere bidali digu rekuerdorako hementxe duzue. Ez dakit ba, airbagen konponketa beharrezkoa ote zen. Horretan ez gara sartuko. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Oazte jaunaren pakean, eskerrak trafiko saileko kudeaketarako zentrua!